Gaur egun musikaz bizitzea gero eta zailagoa da. Hala ere, hainbat talde ditugu Euskal Herrian bertan, musika maite dutenak eta horrekin gozatzen dutenak. Gaurkoan Gernikako rock talde bat ezagutuko dugu. Sarkor dute izena eta orain dela gutxi beraien bigarren diskoa grabatu dute. Honako honetan serio hartu dute lan berria. Bueno, gu Sarkor gara, Gerniko talde bat, eta hori bai, itzela gara. Sarkor da, azken noize, lagun talde bat. Txikitzetik abizenak ikastolatik hasitz eta batera hasi garenak. Eta, musiki itxegunak. Eta musika horretan bat trasladetan gure artien dekon rollo hori trasladetan da. Bai, diskoan, eta dugun diskoan, eta gero zuzenin bai hori gertzen da. Disko barri martxan bostin urte izan kalera, eta harinokoaz diferentziz eta elkarregaz eta epingu saltzen, eroskizetan, dalako lekuetan, apurtxu bete zentro komerzialatan, apurtxu egiz hau zabaltzeko, ze gure lehenkoa zabalde egin duen guk euk, lan ikusi egin duen ezin zela urrun hildu, eta orduen bauen gana apustu serio bain gu edo, eta ikusi bidea zelan urtean dozkun hori jugadiek, ze porra hori ez tegulez joan bez. Hemen saietako aztien pare bat bide geratzen gara Iparragirreko lokalatan. Iparragirre da Gernikoko musika elkartie. Berton engendu zen lokalak pabi bat alkil eta herrizek irten bidirek ez da garako emoten. Hori, aztien pare baten. Aprilak emo izen Durango joten gu plateruenan, gudara mongo gu, zu emote jungo gara. Giro bikaina izan zen antzokian eta jende mordoa hurbildu zen bertara. Urduritasuna eta gogoa uztartuz kontzertu ederra eskaini zuten. Sarkor, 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 Sarkor eskelpinen eskapen modu bat da. Aste guztiko rutinatik hartutako modu bat. Hemen ondo bastangoan kanta joten, lagunak tien. Disfruteu. Lagunek garen aldetik talde simplea baina serizioa gortzen gorako eta benetan proiektu honetetan hau guk eroaten gaurrera. Orden horrek guri persona moden niri behintzat asko aportekazte eta bizimodu bada, azken finez, azte bururo kontzortio jotie, jenti gula azten tereta, baina joten gu lehitzeko gaztetxien, ez da ginen gaztetxien, eta bizimodu bada azkenien. Eta ez da ondo pasetan gulan, da ia luzera nola segitzen bagun, ez da? Zure gauzek, zuku zuzen gauzek adierazteko era bat, eta hori, deporte apurro deitxire, baina joten. Iso deitxu bat daiko.
Bueno, etorkizunera begire, nik uste dute bide honetan segituko gula, ez? Geusek gure kontura egiten, eta, bueno, oinartik esigun guztizegaz eta aurrerantzien ikesigun guztizegaz aurrera jote. Kasu honetan izen da diskonegaz seiatze Euskal Herrire bertotan, Euskal Herri mailan kontzertu egin eta hori. Eta, bueno, aurrerantzien urruna beldoloa gara, urruna. Zulorako bide